Gaizate, euskararen ezaugarri bat bertsolaritza da. Baina, inoiz ikusia duzue, otxo eo antxumek bertxotan. Hemen txaukezu aukera. Etxetxo batean, antzata zazpian txumek, zebiltzan batean. Ama betean txumean, zezkan zaintzapean, otxoa zartzen baitzen, tartean. Udako goiz batean, iren errarekin, zendara biatu zen, ama kotxarekin. Etxetik agurtu zen, ohartxo batekin, esan zien mesedez, nero kasuei. Kakutara noa momentu batean, aterik ez irekin etorri artean, badak joa gertu irutzen dela, eta bazkaltzen jango zaituzte bestela. Zaudela saiama ikasi dugu eta, ez ezagurretzako ondo izten prisketa. Amaetzen artean urruti joanaz, otxoa etorri zen antxumekana. Leiotik begiratutan egin zu plana, zazpiak irentxi nahi zitun banan-bana. Antxumetxoak ama naiz eta mesedezatea ireki, dirurik gabe abiatu naiz, zerbait ahazten zait beti. Ahots hori ez da gero izan, hauntza gauerdiko ez dula, guk uste dugu amatik baino, otxotik gehiago duzula. Otxoa morratu zen erantzunarekin, eta bidean zuen beste plan batekin. Oiategira joan eta arrautekin, hautsa jarri zuen goxolen utafin. Denbora pasan Lorena hautsa preskatzen, saialetu zen etxera lasai gerturatzen. Atatzen abegiraz monturez zitezen, lasaigiraz doktorren izketan hasi zen. Kaixo antxumeak irekiatea, ama naiz nizue ama, eta zuzaitera matea, usa jostunaren gana. Antxumera hotxari ere, amaren antzartuaren, lehen gertatu zenaren atik, zalantzari ertziziroten. Nozaren naziuntatzeko, eskatu zion mesedez, irakurtzeko tepetik, zuriak zuen edoren. Kanta beltzietxua, alderetik eragutxi, eta antxumen ez zioten, barura baten. Antxumea du hauek, duten malizia, hanka zuritu behar du beltzada ikusia. Errotara joan eta irinez bizia, otxoa geratu zaita zentzibizia. Emaran makala, hautsa findu eta zuritu azala. Etxera gerturatzen zikoan ala, pentsatzen zuetenaren antzuela. Ama naiz ni ama, eta bueltan, latorzen gana. Bere amagauza, bateaz pitxin, erakutxian ba. Alkarrakutxin digu, ergurraren pare, amatxorena da, zalantzarik gabe. Ama naiz ni bai ama, ama zuen ama, atro joliek
datote denok nere gana. Narua, antxumen beran, otxo matzula joan, batez beste dela. Ezkutatu egiten, norbait txikiena, otxoak aurkitu ezin, eta hura pena. Baina sabela zeukan, gainezka eginda, eta alde egin zuen, pilatu ezin da. Ama etorri zenean kaletik etxera, etxean kazora askotako antzera, pentsatzen zuen hemen zer gertatu zela. Trastea botatzeko horrela lurrera, etokuan ez egon bakarrik kukua, txikiena zegoenan ezkutatua, amaregan atera zen aztoratua, eta kontatu zion aurrez gertatua. Basoan atera ziren ama eta biak, hartutako zoratza eta guraiziak, erreka ez batean azei urtiak. Zurrunka egiten zuen otxo tripandiak, goraizi egin tripalizarratak, sei antxume atera zituzten banaka, arrizpete sabela eta josi pesaka, eta basotik egin zioten zelata, eskatzeko ordua heldu otxoari, egarria zekara dago edekari, baina garrua zeukan arikilokari. Ta ezin izan zion eutxi gorpuzari, kultura